Gu, finakaba goizek gehozen. Han bihin usenak txarra biliko ziren, urpegin gehatu garrunak. Lehenengo notizia ez que nik enutzen kasoipein, porque yo oídos sordos gunean nik orduen. Baina geho benetan urtenean. Presi inbizala, baina bai, pentsau ez leku askotan olako ambientik ibiltze zila. Pantanu inbiar ere guela, eta bar, nire aitek, ez da, pantanu eta... Hauzue itxiun hile. Hauzuen baituzun bat bezino, tanzien. Tailak entzen dienien, eta botak jendan nien, eta gurez estatzen ikusten duzu nien, eta eta horrek sentimendu bastante netzeko saia die adidazti apur bat ez da, baina, ordaz, eta horregaketan die, eta horrekin azkenien bizi biozu bizi guztie. Nik uste dut lehenengoko referentzi dela uin dauen hormie, pantanuen hormie, agaxe baino apurtxo bat gogoratxu dauen gure baserrixe. Kouta hauzu bat, baina prezik azpixen daduna da berride, eta goikue goiorxe. Gu aran eta horretano goiorxe. Gero ueste jauzuan eta Ursulaixe behiru bezino ziren. Eta Ursulaixek atxalt apretan izuten dago. Urrusulak atzakaldeko gez, baina gainin da zen hiru baserrixek bai. Jaixo nintzen koutan, usartxik baserrixen, eta 23 urte arte bizi nintzen koruetan. 23 aseskondu nintzen, sarbi artera asatzara. Hemen baserrixen ibilina gure torri arte, gure torri zanien jenteana zertute gatu izan, lanaiteko zea fintzen eugan, eta torria, hemen hamixoan eta baten itzuan, eta torria lanien, baina presako zea zertu zanien larritu nitzuan. Anai bi, aliu eukenak punto nituan da ez honi bat abez. Neu arrio fabrika bateko neu punto nitzuan, da ez erari pasotea dutela. 1978an egin zan Urkuluko urtegixe, baina ordurako baserri mordoska bat ipurditik bota eta bertako bizilagunek alde egin behar izan euien. Urkulu izango zan lehena jausten, obrak bertan hasi zituztelako, baina gero jarraitu eutzien gainerakuek. Usar txiki eta usar handi, ordurako itxura txarra euken barruteikua, ziondo bisek, goikue eta bekue. Dixatx, bertan dozena bat lagun bizizien orduen. Goierri beterri gabe gelditu zana, errota zahar. Ubao ordurako utzik euena, moxuena eta mendikurtza. Azatzakuek beste bost, zelaikue, etxebarri galanta, sarbi arte, okinekue, aldaixena eta ainabarta. Isa dozena bat familiak utzi behar izan euien euren etxie eta ingurue. Koruetako eskola berabe urte horretan istera bihartu zan. Azkenengo maistra, Sokorro Maio izan zan, 12 urtetan bertan lanian eta bizitzen egon zana. Ingurua itxura aldatu zan zelan ez ba, eta urak pilatu dienien betirako eskutuen gelditu die Ikaran, Soaldatz, Torrealde, Santa Ines, Jardine, Florekue, Olalde, Antzarpozue, baita Urkulu berabe. Koutako auzotik, gutxi beha ongo ziren, kilometro terdi bat, holaxe, erreka onduen, errekazkinan, bi erreka kundeta ziren gure etxien onduen, gure baserrixe, errotik euken. Errekatik gure hartzeko posibilitate, hona eukelako kanal bat bidez. Usar txikitxo bat.
Aite jauna eta mandri esautu nituen, eta gero aite, eta geu familizien lauan nahi erreba. Lehenenguen eu, gero bi mutila, gero beste neska bat. Da bizitza bazarsin ninen, denpora dana. Besti kalea fanzin dana, nire aite kalin ikene belana, eta besti dana kalea fanzien, lanea, eta ni bazaltia ramata bisok. Gero beste basarri bat barrutiku esaten dana, ja han izan nik inor bizitzen ezautu, izan basarri bat, ja itxitxe euena. Barrutikue basarrixe da euen, uren azpixen gehatu da, eta dau, uzar raundit, uzar txikin, azpikaldetxu no, antxe onduen. Lanin egiten zuan eua, amazazpi urte dukela, nire barrutikun lan askoiten esuan, ganau heukenan, da zaharrok anbizizituan. Da gero zaharrok iltzien nien ona pasazituan, bat errein zuan bazun, da batak han isotu gure, da besti hemen isotu gure, eta bisek isotu gutzen, alde banetan. Zuen jauzitia mari dute topo guen zaharroi. Da hainen koinetue erreta. Nire gartu nixo orduan zuztu, izonan erreta bazun, danak iskilte guen. Gaia urrengoko bazarrexek ziren, dixatx, ziondokuek, ziondo behekue, ziondo goikue, mendizkue, horreizi apur bat aurrera joanaz, topetan gituen bazarrexek. Eta kouta ondio bertan dazenak, aharne bazarrexe, maiztrua etxie, zaten zena, horreik mendikurutza, gero beste bazarri bat egun uba, guk zaten zena bai, errotasar, marketei, da kouta beste bazarri batzu, errakabirte bai, iraban, arbe. Orduen izetezan bazarriko bizitza lurretik bizizan, jentie. Eitezan garixek, eitezin hartue, babak, eta arbixek, eta bazarriko zera danak orduen. Maietzin hartu eraiteko goixin goix fatezan zoloa, bostetan da. Beixek ez behoketako. Da egun baten jo ninen muturraz beixek eta botan ninen errekatxoa. Daite jaunek hartu eta bieldu ninen etxea. Erropa kendu eta barri eiteurren. Bastante fruta arbola, eta guk urtero fruti eta hartzen gen etxeako lehen. Eta geho, lehen zantzuena hartue. Hartuaz babie eraile babie hartzezan, eta urterako. Eta azkenien ogixe egiteko gaixe etxigin geuken. Errotagan ejo, eta urune etxigin itzen gen, ogixe be bai. Larreina esautu dut, eta larreina inbe bai, garixek guk makineaz ez gituen joten. Larreina gertakazta zen, koz nahi zein, Ganaun kotza batu, eta lurrezku izetezan larreina, ahi behadarrak kendu, eta geroak koz nahi zein uraz, da isupu batea zemutezan, da geroak itenen tela bat. Kola bat emungo bat zeun boruen, ganaun kotza zein. Guk sei bat behi segiruk iten. Sei bat behi irisek segiruk iten. Lehenko guzien batu ez ni eta gero amak eta zelei eta zein guk eskola famare ganau zein etxein danak. Nik amairu urtekin nik ezin naunez, bexe bat zen. Eta eskundu hartien nanin nauen. Jarriltima bi ezikan txarrixet. Da ganazeu karteko txikitxuk eta neugil biotela. Anai ez, behaztzele eutziko. Bai, neugil bihua. Ez, urtitxin, angele gitea ituan da behar eagutzu guztela egiten. Anai biso banitzuan da, zartu utzango txilio eta kao. Bihotzea, tantak ebez, hori. Antoni nehar baten, motzilek eta mierda, horik ez. Iltsi nilbe isoan da, tremendo hil nixoan. Guk bazarrezen ardizipe behuken. Ekuite egituen, gutxi gura bera, 60 edo 60 bat ardi. Ekuite egituen. Bilozak hasi eta hori izan beste diru sarrera bat moruen, ezta. Gaztaiepe jezien, eta gaztaiepe, gehiena getxin jate zien. Baina, saldue banakie, igual bai.
orotza behit izan. Orotza izaten da, hola, zerakin asa horrexekin, asa horrexen infitizan Arturuna zindiko mazie, eta laban itxezan erre, eta oso gozu izaten. Eta, mogokilo be jaten gen, mogokilo ez niaz, Arturuna zindiko zehaz, maziaz, zeetan ez niaz egozi, eta agabe oso janari ona izaten. Eta hemen... Urkuluko ez, barrutikua. Ez da ikusten, errotazpixea, hemen eguen zea... Bai, egon ba nau, egon ba ninguri errotazpixea. Atie edo zeak, uste zeak... Zea zan arkuaz. Arkuaz, hemendik erreka. Zea azpixea? Eta, nik uste diela, Urkuluko etxe polite zan, neutako. Erroti euken alde batea, gero itxoie beste kaldea eta zea, arteixe. Etxe polite zan. Eta noiz indeko erroti izango zen, segurtetan egin izango zen, baina errota bastante klasikua. Azkenien, etxien gainik aldien egun urposo handi bat, guk ezazteko zena malatue. Eta malatu hori beteteko, guk errekatik hartzen genure, baina zati bat aurrera gogora, kanaltxo batin, da handik kanalatik etortzen gure malature. Euken oso sistema polite, ez eguen betik gainin egon biharrik. Baizik eta soinuaz, euken soinuaz, urrindik, ikusten zela ebilen. Klan, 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 itenen, arrazi, buelta bakotxeko, itenen horlako min luze bat moruen moiru, da harek azatenen zahatie. Da haren zahatiaz, ikusten zen gutxi gura bera zela ebilen. Ale asko hausten bahakon eta ezin bilen ero, borduen ikusten zen, velozidade gutxia ebixela eta klan, klan... Urkuluko horreta larri genia, askotan astuotik zorru jauzitia, han estraza harrin bera. Sortzixen behin, urkuluko horreta gu. Kobretako bi modu gozen. Bata izaten zen, diruz paeti ez da. Zorro bat, ez da ipautan markilokue, borduen izango zen €3 peseta. Olako bat gutxi gura bera. Eta gero, eguen beste modu bat, kobretako esaten zana deitzen zakon moturan. Eta hori da, batek kartzen badago berrotan markiloko saku bat, hori ejo itxesan dana, eta dana bueltatu biherrien, palaka bat edo bi kentze jakon, eta horregaz ordaintzen zen, nik uste dut gerra osteko kontua izan zela, epoka batzuetan ezilikiela ejo, terroti zarraute hon bizala, eta lako batzuk. Eta gero guk inbizitegen kartila baten apuntau, eta karta bat bieldu biher izitezan, uste dut banku bidez, kajarros bidez orduen, Donostira bieldu biher izitezan, emuteko informazioa zer jotezan, nori izenak peliuekin eta danakein, hori izan bai. Goratxo batik eguen. Goratxo batik ero bai horrezetik. Zahar bat eta... Bide barrexet zaten. Eta gero hortik fatezan... Etxa daun leku ingururek bai. Eta daro gorti fate egitzen da. Han bera kotxua erregueltan hartzeren guk alde batea eta ziondoku beste kaldea. Mendizko giztezkoen parzetan adutzu. Eta bestela, barrutikotik guetan uzarra honditik. Uzarra honditik, sartu zara aiztoitxo bat egon lekutik. Gero desasko aiztoitik eta rostetik gora, zela ide sartzen izan. Zaitu loaldeko errekan, bai. Algerrekin gugeotu zituen da. Gu, erreka txikin jatzako errekie, loaldeko errekie, bai. Guk esatak gutzen erreka duzit erreka txikin. Azkenin gure etxien junteta ziren bi erreka. Bat etorrena Urbal zaldetik, gueste egin zaltzen den zaldetik arrotik. Eta beste izan, hemen ahatzatik, hor bide ertzetik hoien erreka txikitsu zen. Eta erreka hundizia guk esatak gutzena, han nahiko ur etorte zen, neguen gure desente.
Niak hortena zerrakatik eure karrietan ebela. Amak ifintxe usten bi mare kalda, horrei zinesko kalda ondixok, da ni marmintxatxo bateaz, buelta eta buelta, ure karrietan eben ilunkarako etxea. Eguneroko bizimodu iteko, errekatik hartzen gen ure. Nik guiko nituen igual dozena bat urte baino gehiago, gurien ure ifin izaneako. Han zetik izan zulo bat, eta zulo batetik ifin izan uro, eta gero ondo ukitxe geben ure. Aranen iturrixen geukena, osa betik izen da potable monukidu betik, eta ura partien da freskotxu batik arraka bihurte buruenako iturritik. Baina zain etxindekun ure. Olako depositu atxo, olako iturritxo batik urtetan onda, handik. Erropa garbiktan erreka. Lehenengo ure karrio, etxea, eta bai igual jabona hau etxien. Baina gero pujeti esateakona, tinan, fintxezin erropak, gainin fintxezan hautze, zurteko hautze, da zea, erainuntze, da gero urberu botateakon arizko erropa zuikitako. Eta gero hartu, fan errekara, aklarau eta ikarri. Erateko ure, olaldea etorte egitzen gu, metalure eruten. Urkulure joien biria, satzaldetik urkulure joien birien, euen iturruxea. Garbantzuek eta ipini bizinin etxien, ure errekatik erute gaun. Errekai beharteko etzagun ondo egosten. Egosteko txarzango horra da. Eta bestien urbaltzeko ureun bitartien urona otezan errekat. Pozuek behozen errekan, nahiko politek zinak, bat zata egutzen antzar posue, dan erreki egolako kurba bat moru nintzenen, dan egotezan pozu desentie. Eta inkluso igeri iteko posibilide egotezan. Guk orduen zegoen ingomoko sistema modernoiko nahi hitxitxuenak flota huiteko, eta gure sistemi izetezan, lehena badakizu olixopotiek izela izetezien, horrek 5 litrokuek, 10 litroko olixopotiek, olixopotiek fintezen bizkarrien, ala sokatxo bateaz lotute, eta area zehazto flota gizen, guretan, eta igeri iteko, ondo. Han ez egin iretu pekatu zan da, baina mutiko danak ikesi eben igeri. Nire nahi, Danil itxakolako guztu, baina nire nahi iketan ikesi egun da. Amengo mutil danak ane biltzezien igeri ikesten. Baina, neskak, proiektu egun. Dani Arbrek amandri, Antoni, entzunde daukete traje bainuen ero ikusi emakumeen bat, eta mesetan torri baharik etxea fanzala, alako pekatu igizela behak ikusita. Gutako igeri pozu zen berengo eguna. Gero ja beste bat, bekue arriz bete zan, eta gero beste bat urrespozu, oinbe arberitz zubixi bazten lekun gainekue urrespozu handau. Oinbe txikinegu du, baina handau. Eta gero beste bat ursaltu, eta han koutako mutilek eta ibiltia ziren. Gero ja arriz bete zan, aldin baten arriz bete zan da arriz bete zan dau. Salto ondixe honan. Hoi erreka ondixiz, bai. Hor gainaz arrozkailu eta asko botezan, morain eta asko botezan. Pontzu baten, hogeta maoz da moraineo arabon nituen. Mondrauko jebitzan gure hartzen, Mondraureko tueixi fini jun, goratxu hartute. Da pozue ustu imizuan, da ni isegin ebilan, hoi beheko zehoi gure hartzeko arei eruten, kaletik, isegin. Arei bihik garnexuan, da neuen zuten, amorrain mordu jakor. Da amorrainak bixer harrapako ditu. Bombia zutuko ju dana, da bixer da ni zein eixuan, torritxea, da erufan nintzituan, nunca izuan, da bage juntamentu denporioen lehena ordu kontatu egite dituko lehen poazamar, ni beste bihik bat menditxan mundik egiteko da bai. Ni hartu pozala eta pozu guztu, apozutzara, ni negoen zazoia. Apozutzara ustu nixuan da, eta maoz amorraineo, pozalkaie. Da urengoko nire ustugu da, amorraini bat pez. Aulandarra zan, ontzisi garbiketako. Osea, lapikuk eta beheko zuten, muturre alde bateko baltzitxu itxeaten. Eta eune atxan kentzen. Eta orduan zela porzelonazku gizete ziren, bestela aluminizku, baina aluminizku eziak auslandarrain zeatikak bestela baltzitxu itxezan. Eta zain balixo. Baina porzelonazku, brillante iztenen,
kaldara handi baten ifini, hautze zea, eta irekiten euki, uretan, da lapikukan. Da gero aklarau eta brillanteak eta zi. Gure etxe inguruen erraka du, baina zen olako zelai modukatzukuk esate guzena errakazabale inguruek eta, bazien, toki batzuk, zelai antzekuek, ganauek ebite zirenak eta bai, baina egun pasa egoteko, leku aukereku garbolak behozen, da keixpeiek eta ondo. Uroldi zautu neben baten, urkuluku bastante larritute hon zigina. Bastante, etxe ia zea atertu duen eta kitxo, baina bestela ia ganauei etxe burure jaiteko eta nire ama eta probintzio fanzien. Euluke osan ia zera urten da, etxe gainik aldea urten da, urek hartzen egula eta. Claro, goitikoin errekiek eta asatzati doina presaiten dauenan. Da presaiten eguenien, claro, eta errotan euken zer saku dana kamara jasotata, kristolan nahi. Guk euken etxe onduen, zertazena, arteixek egote ziren leku, ez da. Eta orduen, euken bi ate euken, bata arteixek zartzeku, eta beste bat, atetxo bat, euen olako zahaztutxo bat moruen, eta arteixek batzutan urten iten deuen ara, arteixek hilien jaten nien, eta egoteko. Bi ate euken. Eta orduen, ure aiauzala ateraino, atien gora, eta orduan atie bisek zabaldu, eta atie izan izan urten. Zuru dio, hori ikastiketa. Zurua, altzau eta zurua jartzeko. Trampi esate gutzen da. Eskola, bai. Ganau zen jubirritzinien, da hola, Maiter eskola oso gutxi fanda dau. Nek 3 urtekin ekin gonitzen, da igual 3 egongo naz. Zate, nire izi eta goikolean aesterzatuko zu, harik alkarrekin ibiltzea ditzen betik, eta harik 4 urtekin ikastola bazien, nik atzetik egizin dutzen amai, eta panitzen. Eta lehenengokun batxera, baina bigarrenin zani dutzen domonik izan zen, geldik egoten ikusingo dut itxizu bertan. Eskolan izen nintzen oso zoriontzu, pedagogia bat, geuretako diseina dute guena, seguk ez gauen kantau Karal Solik hemen, eta gero Donboni egon zan hemen, gerra denporan etorri zan Donboni. Auzo eskoli izan. Auzo eskolan, egozen neskatilak eta mutikuek, eta edade desberdinetakuek. Eskola zaharrein hasi nintzen, baina denpora gutxinen eskola zaharreinik. Akordatana, zaintzati tremenduko mutiltza harranin eskatilak kaskar batan egoten nintzena. Eskola zaharrein egozen, hola gaina maixe luze batzuk. Ez hola pupirtiek ez egin. Mai luze batzuk, manko luze batzukin. Handixek eta txikixek eta dana junto. Eta orduen, bakotxai berai bere neurriko gauzak abari fintu zen, baina danok batea eskolan. Hau nire ama, hau nire iztie, hau Markitiko Joan Mari. Dominga da? Hoi Dominga. Ixiak, Otala Soliko Maria. Liz Goikolea, Donboni, Jose, eta Bizenta. Maxu Donboni, nire denpoan Donboni. Donboni, goizetan ona. 10:00-tik 12:00 eskolia, ona. Baina gero, siesti zelaitan siestatik azarra egiten bazan, atzaldien egote zan. Baina hori bai, han josten daz gaunik ezean, dan eskoli izan. Zan, eskuela mixta y bilingüe. Segu ginen bilingüez. Erderaz ikaste getuen matematikak, historia,
Geografia horrek erderaz, gazteleraz horrek. Baina euskeraz dotrinie eta gure artien berba. Abarik filozkun bi edo hiru problema, da haitxekin inbizitezien, soluzioen hau. Guk ekutik nolako pizarratxo bat. Nire taldian ziren bi mutiko. Eta infari, ze, klaro, fateginen pizarriekin, eta famizinen abariana, erakusten resultaua. Euritzoketak. Abertzin fatezan kaskarreteku hartzen. Ze, klaro, hori bai hauen. Kaskarreteku hauen. Azertau, eroz azertau, izetezan makiliaz. Azerten espazen, hori hola ez da makiliaz burukue, eta orduan morrau, eta zein bida, eta multiplikaren bida, dividirin bida, sumau bida, restau bida, esplikazioik etzan egoten. Eskola izan, retangulo bat bezala, eta aurrekaldeko paretan bauen tablero bat. Tablero bat, aldenik alden, tablerue. Gero gaini neuen Frankon kuadro bat, eta gaini neuen kurtze bat. Eta abarien maixe, egun hola apur bat anguluen, bere maixe, makiliaz. Anai bisugu omen ebite itzuan, bursatxo bat, frakaba egezarriten. Abari garrapetan joan, presion egon mohon, dankarten hartzea egin joan. Utiko txiginek, kortan anoitea. Egun baten lusito okerra zuan, untzaan iseko anti-intentatik. Nine harbaten, hai behira, anti-intentatik iseko, jausten bogor, zepazabigok, abare zaharaka kasoipez. Lusito preso zartu goan egun baten, ati apurtut etxea, bazkaite gompuan. Etxe fanda kortan, eusela ati arrutan ebizan. Ni geukiko nituen, egungo nituen 6 bat urtea zero, eskola eta handi behela katona, lehena katona zan. Lehenengo aio eta gero katona. Da mutile, etorte zan noiz baiten, eta ifini nituen ezinen esan bla, da gero bla, erakusten ari. Da erakutsi erutzelako, neuri musten bla geho. Guk erdeaz ezagak isen, da guk euskeaz, da baina irakurri, lehiru itzen garen erdeaz. Eta, ez da gitz, zan irakurten garen nien, agertu zan hitza hijito. Eta, abari berak isen, gutxi gara bera, nondi joango zen guk hijito, zer zan hijito? Abari preguntu zer da hijito? Hijito, hijitu, Guk hijitu da. Makilek gai, ez da hijitu, hijito umetxue da. Eta gero, 12 urtekin abari indako baino beste baek isela eta azatza maestriana. Da beste bikursto azatzan maestriekin. Da azatzan inen urte beteko partien, ez da gitz, 10 biderreo joango nintzen. Azatzara etorte gitzen, akaberi emuteko, maestriaz. Totolizke, Da gero hemen itxegaren jarri kuikuike. Kuikuike, hemen ikusten. Nekaro. Hor ikusten. Hankiako bajota. Hori eta nizoia. Jolaz, danak. Takarran, zakalabantaka, azkenka, kuikuike, gordeka, kuikuik eta gorde bada. Ikusten beda duken beste jolaz bat, tenteka, potezarka, soka zokat danak apurtu hartien, eta gaizuman txigiletan. Baina gaizumetako usan bakarrik. Txigiletan, kamino azpixen, zelauen pareti ez zelauen anifinen olako egur bat ifinen hola, goitik behera, eta izitezien mazetie, esateguzten mazetie, egur lozendo zemar bat, da txikilie, txikitzu izitezena. Eta zitingen hartu mazetiaz, da adari gurrinen bota txikilioi. Eta batekin birtzenen gero, txikilie, eguen lekutik, zeien barruen sartu, markuen barruen sartu.
Kaniketan nintzen bastante, alizpeien da zela ozen olako soluek eta olako zera, kaniketan nintzen. Eta gero, normalmente neskatileak egiten egon tortolizke, eta mutikuek kaniketan. Damajokun betegon armaila gainen jarrit, harritxu diferente egitopot, damajokun betegon. Eta harri-harrike asko. Kodutako alizpeien dauz, arlosak zarreri daun lekuen, Eta lehen gozkinan zuzenetara 6 hila bota harrixe eta bueltan zeak eruen. Kinkinke oso lazatut zuen, hala. Nik eixen soka saltoka, da tortolizke bai. Da sakalamantaka eta olako batzupe bai. Baina neure jolasak eixen izen zan, soka saltoka, tortolizke, harri-harrike, da kuadrilla handixe konteta baitzen nien sakalamantaka bai. Sakalamantaka izetezan batabesti harrapetan. Bat jartezan zein da, harrapetan euna bestik endut hola zan. Bai, batabesti harrapetan. Kakatorrek antzien, ez da itzo? Bai. Ala Petrinaka, hori gehiago mutikuk ibiltzen ziren. Petrini kendu eta puntati batu, ebili beti kanpora dala, kanpora itxitea. Eta gorde, fan bat, pote zarkamuru, fan baita bat eta gorde, eta zapaixetan da gorde, eta gero topau, batu batek aldrez zerain, batu, eta gero ebilekin jotako upe hote ziren, baina inbizan ebili kanpora dala. Ebiliatik egaketako botateko zati, beste kaldetik egatute mutu mazon, ebili miniten egun. Ondi xeue, besti baino. Saltoka, txirikilaka. Labanderak bebai munatik bera, hor muna bat hauen. Nire aite ezkondu zen Aranera, aurretipe Aranen taberni eta lehenau aitek eta aiten arrebe pilarrek finiteukien, eta gero aite ezkondu zen ara. Niak horretanaz, nik 6 bat urten nukenin hilzan amandria. Aurretik zozi egon lekuen, honei ezterren amandriek, eukizaun dendie eta taberni bai. Paka, etorri zan hona Amaitermindik. Amaiterminda auzo bat, Otxandixo eta Urkiola bitartekua. Bere gizona zan kaminerue, orduan aukien etxe bizitza bat. Da largundu zan, seme batekin. Bi seme aukizituen gaztina hilin jakon. Da seme horrekin, seme horrek euken nian 7 bat urte, 1900 eta 13 inguruan, etorri zan amakasa, Don Valentin, Maidagan, hauen orduen abare, menkoruetan, eta etxe honetan bizi zan maistrue. Hor 7 bat urte egon zan abari horrekin Paka, guretzat zan amama Frantziska, baina danak Paka esate utzien hemen, eta maistro hori, auzokuek ero, abariek ero, konplo batin eta bieldu hoien, eta abariaz izan klasiko muten hor. Da orduen, Pakak eskatutzen, muirezu etxe hori, errentan, eta ni independiza ingonaz. Pakak, bizimoruetara bieuen, auzokuek ekartu utzien esnie, berak ipini zituen 3 asto, transportie, eta fatezan goizero mundra uraino. Han hartzen zituen, koruetan ez eusen gauzak, lehia, atxikoria, azukerra, eta barriro aztuekin etortzezan ona. Hemenokon dendatxo bat. Zemie bilketan hauen, pluriempleau izen zain, handik urtetan hau nien ikesten pelukero. Fabrikatik urten da gero. Ikesi hauen zerbait, domeketan iten hauen pelukero, zemiek, eta berak dendari. Barbeixi bezotu nauen, komun eukien urbakue. Han.
Nik zehen ez nehen ezautu pakana, nehen ezautu taberna, sekulare. Nire akorduen ahan eguen tabernie. Letxeruek eta tabernie, bisek. Aitek eta bere arrebik gerra hurrien ipinite dukian tabernia. Eta emute zituen medixendak eta gauzak emute zituen orduen. Orduen da gero bai, Santixotan da bai. Eta domeketan bokadiluek, ero amak emute zituen. Bi galleta ero, arkiloskuek. Eroste gituen, noiz biten hori akortzanaz, baina hori gutxiten, Orduan pagietzan egoten sortzixen, Orduan noiz biten. Generue, bai, akortzanaz, pagaldexen nien erosi kafie eta batek leuren bat eta beste zer bat eta etxin faltazen, ja nire denpora orduko jentia aztuki bajetazan kalera. Aintzatik ardauten da etotu zila. Ardau ezatzen eta arni beuken da, ardau marmintian eruten nuen, manakia. Hauzun zerbizino bat ifini beharregun, diake hauzoko etxi patronatuko eta zan, abarik errentik obreta utzien, baina kondezinue barbeixi Pelugexi, bai, pelugexi, Antonio Ursulaiko Antonio onzuan denpoale baten, da beste geho txomintxo onzuan. Katxoe bai. Neure denporan txomin izen dango barberue, txomin uzarkue. Azatzatik eta asko tortu zen. Pentsatu hola, baino jentie gehiago fatezara pelukeixa ero. Zugo jentie eskatzen leku txikitxoat, txungu izten eskatzen. Kuartu zateakan handikaro eskina baten kuartu txoa gehuan. Ez ni ikuite junan, zein bat deotu zuan, garatu zein bat deotu zuan, da guk ara txua izgixo eman, zugo jentie txua emango izten eskatzen, nire eskatzen trabaite izan, da txungu izten, da sozira diti pentsau izan. Neu aurrenengo, abari hori izango zan, da bai, ondo pentsaute, da batxike gaizki hartu, geho ni aurrien, betiko estima dukin ninduuna, geho azartu initzuan azkenea, batxike ninduan kusigu izten, bai. Guri auzoko baserrixetakuek ez nire etxerak hartuzkoen. Gero beste batzuk, haintzakuk irabanen hartze gituen, azatzan baton bat hartze gaun, da munturera da. Etxeketxe, litro por litro saldu. 12 urtekin ekin utzen, nire izti fatezan da eskolara fanzain. Nire akordo guztien dauko txie anen. Ama difunti eta bajetazien karruekin. Itxurie, onzan karrue, gurin karru bauen, aztoa pezutu nu. Haneko kotxea baltzaz da berdiaz akortanaz. Baina horreaz ez daukete bestela akordu handiko laseien. Patxi letxero hilzala betik hori bai. Lehenengo zen, eze bat esaten hau zala, baltza, eta gaina tazi bestaitze zaune fintzen, gure aite tazista behibilzan da. Baltza. Gero ekarri guen, olako berde bat, kasari famoson baten erozein, da gero barrua aldatu nintzen. Eta hola furgoneta tipora, autobus txikitxo baten morun zan, behatzi plazare duken. Eta nire akorduna ahibili izan. Eta gero, zein nundik ekarri huna, berak ekarri huna beste baltz txiki bat. Eta Fandano, arekin karneta hartu horreti Fandano mundura ez nire duten, gura zuke honez da. Eixe egun, nani fanitzuan aite ganan bat atzetik goten. Saldu joan aitek eta geho, aiteaz torri bertxea, aite mehixen dago haike txuan torri gureko geho, da mehixen dago xoan bisok, da patxi, da tomolien torri bizala. Ilunketan, ilundute, da txauko hanik argik patxik, da gure aite bentana baten, da bestien mendigutza hor segundo. Goratxo batek, beheratxo batek, ez da haike, patxi zelan dokusten, pajaleku indio eta goratxo batek kotxia. Kotxin zela torretzen ibilurzik ea mutiko, hor gotibia jaten baituko, ze bainutxia, hor garbituko haixo da hortanak. Patxiko lako autobus mokoa finikoan, da beti bateixa haik txuxan harrangetan, nian atorte zuan. Ixok zine hula eta ebenak eta guriek, kalea fandanak edurret zente eta ixekin patxi zea diiketako talzera gainean.
Santixauk lehanti izin kautan. Etorte ziren Uestetik, Ursulatik, eta zuilatik bai bat ematzen nik gazti nitzela, Ni fista hasi nintzen ezain beste ia, gentie kaminotik eta motorrak eta behozen da. Baina ni neskatili nitzela jente asko tortezan, asko. Jente asko tortezan, oinetetik eta zubilatik eta zikeleta, goiko txoi dane beteta tortezan, zikeletaz. Importantien izatesan, elizkizune. Fraili ikartenen gainado monik eta, fraili ana konfesetan danok gainik eta baten. Oli asko, geliteko itxitia geho, Aurreko gunein ekartzen dago fraili, konfesoria. Eta konfesat, horrengoko gunein egotezien, goxien ez dakiz horten, zazpitxarri osortzeitan egongo zen, kosinera handako mezie eta gero mezan osia marreteitan. Dani beti goxeku eta gero esne partiutan. Prozesinua egitezan, Santiago prozesinua eta Donboni bizien zen hartin betik. Gutzako, mutikuntzako, izatesan, egun handixe, zatik azkenin, erropak jantzibir izatek dituen, ondo jantzile fateko, frakak gauken barrixenak, alkonda gauken barrixenak eta politenak, eta gero batxien, baskaixe. Baskai eleantie, urteko baskai gonen entaikue. Toro etortzen zen, kameluk eta barkiluekin, txabaltatik toloki jote egon, da Montrotik txaparro, anai bisek ez dut nituen. Txaparro, demaseko kameleru etortezan Mondrauetik, eta gautan fistak oso onak itezin. Salsafonisti eta sekuleko kiosku iteutzien zeagin, arbola adarrakin, eta... Ni akorretan naz, Izak angiuzarkuekin. Eta ekin batera etortzen zubilako zen saxofonistia, bitarro. Eta gero arekitzi zanien, etortzen ziren bitorrek anaiuken akordeonisti eta aibisek. Eta gero Marcos, osintxukua. Datzaleku, soinu-foinuia, da sasapoia, jotako, sin ordu isik artero. Abari honek zea bintzegun ordua. Hametxekotan alba handik aurrea, baina behan du arte. Mene otezan fista, importantiko dutan esatekun, Santiago. Fistaleku esate dutzelekun, ondio fistaleku da, nitakoa. Oin ez da lehenako mauko kurioso, baina fistaleku da. Zain joen da, portaletaine goizian, amalau atzo, trompeta joten, zazpi astoren gainean. Hoi kantan gain, dago azkenin, zapuk eta zubak erre. Eta gaix eta hartu da arkan gorde, esaten gen, eta jazta. San Juan zue, bai, amandri bizi zenegen artean, soloi-solo fandaola aurreko urteko zea, zendorren zatitxoa eta erreta egin. Da gero, bai, gero goiak egun eskatile motiko gingitzenien, etxe ondu nik egin handixena. Abari betorritze zoan, kantauite isua motikuk, abari betorritze zoan, aminti fintzen, Zendorra erutezan, Elisa, ja behinkeketako. Orduan, itxezien, hartzezien basotik beharrak, kukufrakak, eta ermazantie ez zena beharra. Erramo honi kurtzak ondo zuitute eta Zendorra bian mauku zera. Elisa. Da gero hai kurtzak, pasko eguneko urbeinkatuaz, solutan, fini. Managio moruen, akortenaz, abariaz, gaur ja, kanpu behinketan janbiu. Abari behak emutuzten niri mehixen die, eta joaten gintzen, kanpu behinketan. Eta kanpu behinkatu, eta sartzea gintzen etxe bakotxien. Eta etxe bakotxien, abariei emutetzen, edo arrautzak, edo gaztaie, edo txorixuek, eta mutiko ez estiaz. Zantara mutilepe goxin xeetan ziukiten hau, usuan, abariek egun da. Lehenko mezeta batezien, geho kantun urteteko. Eusoko mutilek, egitze ziren etxeik etxe, Santagira kantuen, eta etortzezin baita be, abari etxea. Abari, borduen migerzitenen eskolatik urten, da narei, emuteko limosinie. Nik oso gazte nintzela, zuilatik eta etortzezien, da bersouek improviseta zitu, baina hola, personie ose limosna emuntzezun, ero zelako personi ikuste zinjuen ero gure danaz, baina urte bitien ero torri ziren hor zubila aldetik,
Orduan leku askotatik etortazien, eose lekutatik agertazien Santa Mutilek, 3-4 kuadrilla igual. Nea nahi asko bizien, haintzako gine batera, nea nahi 3 urtean batuko guen, eta gero kintxuekin kalien. 3 urteetan egoiko nintzuan, urtetxin, ahanen urte baten egon nintzuan, da urtetxin geho, 3 urteetan egon lauten egon nintzuan. Orainak ere geroan nola... Hermanda izuan ganau batek galtzeko biri bara, eskote itxezuan. Baloeta zuan, ganauet, hainbeste ganauzuk, hainbeste naurteten dagoa. Kalsifikatu egote zuan ganaua, primeria, segundia, terceria, txalak eta zerdute egote zuan, finti egote zuan. Etxeketxe ikusten hauen ganauek ikusten zituen, eta gero gauzosala junteta ziren. Balorie, ero zer utzen ez dakit. Akorretan ez, hermandadeko ganaue bat, Ursulain galduzana, zaharra jaten ero ez da izer daitota, eta haxe hermandadan erreparti duten ero zaiten nire muti haxe dukat. Uestei bezartze zuan, peligro zuena zituen hermandako, ganau esko galtzazana arbe. Arbe eta uestei me basun bete ditun. Horre beti kontu primeran finteko kontu kirozte zuan, ganau bajo zamarro finteko ordeni emutekon zaharrak. Komisio 3 izan joate zituen. 3 baloran bestegun ganau, banamanan txuan. Bizirik gabe, natura zabal hilotzak, eguzkiede... Santu bat, San Antonio zatako zena, euken bere kaja ondizamarra, eta hori bilezan etxe iketxe eta euken bere zirkuitu euken. Eta gero antzazoko margini bai. Eta hori bilezan etxe iketxe, eta euken zulotxuen diru betateko. Eta batek eukitenen kargue. Por ejemplo, gurien segule ez, Horreko lanik ez gen iten guk. Erun fandakarri bai, baina... Urkuliko bazarritik dixatxe bazarrira, euten gen. Nizten gen, da gero, guri aieta jakun, bueltan, urtien ingo zituen 3 buelta erola, gu usar txikinetik, tratatzen gurea. Eta gu geruten gen, bueltan dixatxe. Antzazeko marginen ikusteot, etxe pasetazan hausuen, hain zabea ez dakit. Haren kargue flora ziondoko euken. Eta San Antoniona gehu euken, beti be, eta atzerien ibiltzen bekantzu zen, inok ezagun bueltetan, da ba. Lehena zerruta zarrako mutiko gor. Artu da. Mendia hor mendizko zoluan edo? Bai, gutxikatu da hori. Txiko eta zalustian ebe, jaurretik pelle barrutiko bai. Orduen ibilta ziren, antzazoko frailiek, bai, etxeiketxe ibilta ziren, ortozik gainea, niak hortan az ikusten, frailie ortozik, edurraz, edurre huela, izotza huela, eta ortozik. Urdaixe, ero arrautzak, ero zehozer, eta berak errazun bat ero zehozer itenen, eta erutenen. Antzazuku eta Karmelita be etortu ziren. Bazerxitan iten, batzu txarrankak eta mututzila zaten, gurien etxinguz eta jakun da. Eta Karmelitiak akortan az, gurien loin, gurien loin, edondoko otzkupole xopilo bat egin han. Gero haren konbensa horrekin ondoko horzan az. Gatzaku bebe bai, gatzako bieti izateakon. Bai, gainean nire amandrin lagunesan. Da gurien hartuk hanketan da otezan, igual hartaburuek eta mututzen, eta hartuk handu eta amandri askontuk esan da hane otezan. Akele bana, horrekin ondoko horzan az. Zaltzen fatezan da gurien amak hartu zen, gurien bazerxe entre goxak alin bazetan zen, eta amak arbiazixe erostutzen ari. Arkondak eta zaltzen, araustar bat, zela zan beha. Tortu zen. Azto hundi batzukin, lehenengo bihaztokin tortu zen, eta etxeketxe, monozko frakkak, arkondarak, eta olako, bazerriko erropik biltzen haunak. Beste bat izitezan ibiltazina etxeiketxe, aseixe hiltezan nien. Orduen, aseixe hilbazan, matematik hilbaen, zan
inguruntzako mesedie. Eta orduen batementek harrapagoaren aseixe, hartu makiliaz zeien, bizkerrien, da biltzen etxeiketxe, batzen. Zaku horri bai, eskin ibiltzen zena, zaku horri ero. Baina beste bat duguen, ni akordetan azena gure aitxe jaunak emuntzen 2 patata. Da hartu eta bere aurrin botaintzen. Da barriotzen gure atorri, muntzen astin juaz, esan zen gozi bauko, behape patati lanan jartzen eta barrio behetxe ondo eta geixatzen tor. Bueno, guarda soilek, haik apopilu bituen etxin. Haik zeuken esan biherrek, etxien ati goiku eta beheku izetezan, basarresetan geixen nien, eta goiku zabalik egotesan, da beheku zabalketan egun magatilik endute eta barrure, beko zuen ondu garrila. Emuten mazutzen txoixu ederto, eta emuten espatzezun behitu igual. Haik, ahanea loiken, joku niken bebai. Danetatik izotu itxot. Ueste firmi hartu behar da, firma faltzue ahanen bota eta ahanen loine, kalea gero. Uste faten hiliko zin ba. Rumoriek entxinetik nik zote bitzela, izango da gutxi gora bera, 1974 edo 5 izango zen lehengoko rumoriek ez da, pantanu ere inbizala, eta ez da gizer, edo gure faltekin ela, gure mondrauen Lehenengo notizia eskenik enutzen kasoipein, porque yo oídos sordos gune nik orduen. Oin gaur ezen balitzu igual, baina orduen ere ez daukete ideik. Bai, bastante temporale, asko beleen hau hasi ziren, baina gero benetan urtenen. Nik nien sinistu lehenengo kun, esatetzu nik nien sinistu. Baina? Pantanu inbiar ere guela, eta bar, nire aitek, ez da, pantanu, eta gero, eta pantanuen jego, gainezka egin badago. Presi inbizala, baina bai, pentsau ez leku askotan olako ambientik ibiltzen zila. Baina gero akordau bai, rau zertu zutuan, aurrera gauzia, aurrera, bai. Gure bazarrez esan, lehengoko guna obrak eta ekin zinak aniten gure etxe inguruen. Orduan, guk ja urten garen 1909 eta 1915. Pantanue gure betetzen ekingo zan, handik igual 7-8 urtera, ero. Gu, alfiniak goixen geho zen. Han behin usunak txarra biliko zen, urpeen gehatu garrunak. Baina gehu behi batek iteko terrenukien gehatu bitzen bakarrik, Haite bi batzarritxardin terrenu geuken, eitek. Hauzue itxion hile. Hauzue baitu zen bat bezino, panzien. Gehatu bitzen, 10 bezino. Uesteikuk eta konto barek. Uesteikuk eta ordureko fanda igualen gozien. Gu basarrexen gingo zen, niri besteken egixen basarrexe zen. Nire gizona 40 urte euken, da fabrika famizan. Da, bueno. Ni baino hobeto moldeu zan, Ni baino samurra binen, hasi irakue, baina, bueno. Oino iztaukepenaik eta jazta. Holaxe izen da eta kitxo. Azkenien zeu bizi izan leku, zeuk maite izan duzun tokixe, horrek beti ikusten dau malako zirara bat modun ez dakitzu, itxin biozu eta tailak entzen dienien eta bota egiten da nien eta gurez estatzen ikusten duzu nien eta horrek sentimentu bastante netzeko zailari adidazti apur bat ez da, baina ordaz eta horregaketan die eta horrekin azkenien bizi biozu bizi guztie.
bizitza